Haupa denoi, deprodiatxe izketan, eta hemen gera FIFA emeretzian errealarekin denboraldian beste kapitulu batekin. Zenbarrena? Amabigarrena izango da, bai. Amabigarren kapituluan. Levanteren aurka jokatuko dugu, Ciutat de Valencian. Eta ja, Levante ustet ez da hola FIFan. Bueno, zango klasifikazioan eko behan zehola. Al partidazo de EA Sports. William José ha despertado mucho interés estos días. Es el máximo goleador de la liga a día de hoy y todo apunta que marcará también en este encuentro. ¡Dale, Manolo! Saludo desde el Estadio Ciudad de Valencia. Me dicen que este campo fue construido. Euria, Valencia, arrargado. Pues a mi lado está un tío que no tiene cara de coliflor, pero que se llama Paco González. Campora. Hoy disfrutaremos con el Levante, que se batirá contra la Real Sociedad. Ahí pueden observar la alineación del Levante. Paco parece que hoy el entrenador ha querido ser más creativo que en otras ocasiones y se ha sacado de la manga este 3-5. Merino. ¿Qué te parece? Fantástico, Manolo. Es una táctica muy ofensiva y arriesgada. Se quedan solo 3 hombres atrás. Así que Zentroetan gauza probaten hasi ordez. Ze... Horreko partidan, ikusi nun zentrutan faiatzen ditula oso garbi azianak, hau da. Igual jokalari bat garbi daut, ari zentratu garen zea egiten zuen. Atezainai zentratzen zion horrelako estakeria. Jode, zenba defensa, bost. Bat, bi, hiru, lau, bosteko defensa. Talde hauek kostatu ite zaizkite, atzean sartzen dian hauek. Ai, ez, horrezki. Atzean gogor zeiten dian hauek, kostatu iten zaizkite taldearia. Orduan, zentrotatik etorri berko gar. Defensak bi aldiz jo dio. Héctor. Bien, tío. Jo, jartzal, gehiagit tardatuek zeiten. Baloia preparatzen disparatzeko. Ez. Eta eindana da gerturatu gehiagit. Ate dara. Kontuz. Vale, jarra. Atera, areatik. Hori. Vale. Utzi. Ez. Justu ez nio nahi, Ilarrari egitea pasea, bai Ilarrari egin dio. Venga. Zertan da biltzan jokera. Corner. Ez. Mariano. Joder. Tiene mucho terreno libre por delante. Tokuré. Toño. Quiere quitar el cuero. William José. A ver ese balón a las palmas. Sale para evitar
dejar sorpresa. El equipo contrario la Pixkana gazi da, Levante jolasten. fuera ese Joder. pase salido. Robert Pierre envía el balón hacia la posición del extremo. Pedro López. Otra vez se la da. Tokuré busca ayuda en la jugada. El balón cambia de dueño. Ai, ama. No hace falta que se lo diga yo porque lo que están viendo es realidad. Llueve y llueve. No corre. Jokoz kanpo. Puf, partidu ez da erraza izango. Ze gerturatzen naizenean behaien areara, jende pila bat juntatze dute eta Menuda autopista en esa banda. Podría buscar un pase. Centro con peligro al área. Despeja el centro. jende pila bat juntatze dute eta sartzea areara rematatzeko diturgarri zaila egiten zen. Azken finean ikusi genuen, ez? Bartzelona bezalako talde bat espazio irekiekin da jokatzen duna. La bola que vuelve a sus pies. Bastante gol asko egin ditun, ondo mantzitzeitan. Erasotzeko bati bat erditik eta, Ramendi. bueno. Baina, isten diran talde hauek, asko kostatzen zaizkit. Zubeldia. Mikel Merino. Illarramendi. Hueko horiek topatzea, Busca la oportunidad con paciencia, sin precipitarse. Oyarzábal. mira, Teo gora. Qué bien se incorpora desde atrás por la banda. Está buscando los apoyos. Ez dut ulertzen, karrila dauka. Oyarzábal. Decide retrasar la bola. Merino. Gol. Mikel, jartzen, Mikel Moreno. Moreno. Ai, Mikel Merinorena. Ez que Merino, Moreno. Ai. No, Mikel Oyarzabal, Mikel Merino. Hace nahazmena. Estamos ya en el último minuto, Antonio. Bueno, ba, justu deskantzura joan aurretik, gola. Zubeldia. Alare, jende pila bat zeon. Azken binean bigarren lineatik aiatu da Merino, eta Vamos al descanso con 1-0. gola horrela esatorria. Alare bigarren golan bila joan behar naiz, ez naiz Levantekin bate fiatzen. Hala, jokaldi aislatu batean gol bat sartzi zute eta gero sufritzera, ez? Berriz aurretik jartzeko. Ez, pase horra ez. Kontuz, oso ondor saldua. Vale. Teo Hernández. Oyarzábal. William José. Ahí puede haber una oportunidad. Bale, horrekin da, botoi kombinazio hori da, zentro raso aiteko. Bale, badakit urrengorako. Leheno zentro raso etzan, hola, leheno zentro rasoa zan, X-ai, zentratzeko botoiai, 3 aldiz eman bertziozun, pam, pam, pam. Torun zentro raso ateatzezun. Aldatu dute hori, Bale, bale. Eta besteakin izango da, suposatzeta, igual zentro bombeatua. Mikel Merino. Oyarzábal. William José. Evita el peligro, robando el esférico. Ha despejado con contundencia esa pelota. Roger. Bardi. La bola que se mueve hacia la banda. Vale. Illarramendi. Mikel Merino. A ver, Ez. monstruo, si entrenamos los pases, Dios mío. Jode, nola utzi ditan, tipoak?
Etzin usten hilarrakin buelta hartuta aurrera bilatzen, ez da gizeatik, tipo eutzi eta eutzi egizitzea. Hori berez nahi falta irutze zait dala, baina hon. Creo que le pegó demasiado arriba. Baina guazen gora, tio. Mikel Merino. Teo Hernández. Januzaj. Tiene toda la banda a su disposición. La pone que viene Bai, el primer palo. pikatuta da, beste botaiakin. Compañero sale al remate. Bo, pikatuta, bombeatuta barkatu. Nadie le cierra esa banda. El centro era buena. Bale, baina inorrek zon. Utzi. Bez? Aurkoan esan izuen. Aurko partio baten zan. Naiz eta esan ez juteko bila. Bo, ezke ez da esateko ez juteko bila. Zeitutetet tontoa bezala. Eta justu iristen bada jokalaria baloian parea linean tokian, baloiak kanpora juten da. Mikel Merino. Levanta la mano Rui porque hay noticia. Bueno, los aficionados se preguntan qué estará pensando el técnico. Yo creo que habrá cambio para el equipo local. Gracias Antonio por tu información. Seguimos Mira, Teo. pendientes. Hernández. Sale. Nik ez dut ulertzen, esan dizutena. Beto, hor baloi aurrera botatzen nuen eta alare defentsa garrapatu nuen etxando hostiaz. Eta nahi hori egiten diate eta imposiblea. Gaina metroak atea egiten dizkiate. Ezin izatetela harrapatu. Zer, zuzenean metroak ateatzen dizkiate. Ez da egin. Pues si Antonio lo dice, palabra de Rui. Horreko goratzea egite... Zea, ez? Jolas bateko zegoen egin da. Zeltasun maila bezala. Zan Forza Motorsport 7. Oindala ez askokoa da. Eta zeltasuna egotzen zen nunean, aurkariena, aurkarik hobeto gidatu beharrean, edo behaiek aurreratzea zozenean bidea hobeto itxi beharrean, zeiten zizuten. Ez zuen hori hobetzen, baizik eta ia hobeago atein beharrean, egiten zuena da, zena, iari potentzia ekstra duen kotxe, iaren kotxeei potentzia ekstra bat eman, berez ezin dena. Hau da, lasterketa bat baldin zeon. Gol. Oso pareta hona indet hor Merinoekin. Ba, bueno, zaten egitzena. Egiten bazu, limitea baldin mazan, 200 zalditako lasterketa horretan 200 zalditako kotxea bakarrik sartu litzetekela, 200 zaldi maksimo. Ba, zukarren zuzela, gero errepikapenean dauzka telemetria bezala. Sartze zinen telemetriara, eta ikustezu, aukera daukazu, kotxea momentu une oro ematen ari den potentzia edo garatzen ari den potentzia motorrana. Eta behiratzen duzu eta 200 pasa. Eta igual 250 dauzka, hau da, barbaritate bat. Eta karo, igual hola tontakerea eman dezake, baina rektatan, rebufoan jartzea aurkariana, eta ezin diozu adelantatu, baina metrok ateatzen dizkitzu, hau da, zentzurik ez daukana bizitza realea. Ba, mene harrelako zerbait nabaritzen dut. Aurkariak hor egiten dula abiaura ekstra bat bezala daukala. Ni bintzat hori nabaritzen dut. Zerbait gezki ez dutela egiten edutzen zaiz, azken finean botoi bat ematea da hori egiteko. Ez zen ona. Bueno. FIFA-nen abaize gezki irutzen zaiten, dakin jendeantzat bale, baino jende berriantzat ez da tutorialik gauzan nola egiten dian, eta zenbait kombinazio adibidez, porteoran aurrez zaudela baloia pikatzeko eta, bale, azalduta agertzen da, baino ondo malitzeke tutorial tontoa jarriko alukete, eta ero tutoriala behin jarri FIFA baterako egin eta gehiago ez dezatela aldatu. Ez dago beharrik eta. Ez dago, hau behin egin eta listo bezetako. Kontrolak aldatzen badituzten noski hori aktualizatu beharko lukete. Baina, ez dakit.
estar atento para verlo. Ze gero hori izaten da baita ere, edizio batetik bestela aldatzen dituzte ezeak, badibidez, hemen zentrua arrazoa aiteko, aldatua dago. Ni azken ebilintzenean, esan zuten bezeta, X6 zentroa nahi 3 aldiz ematea zan. Oain da, beste 2 botoin kombinazioa da. Orduan, hori inok ez dit ezan, eta inon ez da azaldu. Orduan, hori nun baiten azaldu beharko luke. Ba, bueno, bat eta 2, gola bukaran sartu dute, baina, bueno, ondo, ba beste 3 puntu, eta ez gera jarriko laugarren, baina laugarragotik bastante gertu jarriko dira. 6garren jarri gera, bal, 6garren jarri gera, ze Betisek jokatu dulako be partidu atzeatuta zaukana Bilboren kontra, eta nonbait irazi egin du. Ezagun nuke bentzat. Ba, bueno, gaude hoin momentuan 3 puntu Bartzelonatik, Betis egorreztu pintatzen handia, eta Valentziatik beste 2. Baina, bueno, atzetik daukau Villarreal eta Eibar 2 puntura. Beraz, urruno partidua jabai izango da partidu egunean publikatuko dena, izango da Zeltaren aurkako partidua, eta hortik aurrera ja hasiko gea, ba, behar den bezala, ez? Partidu egunean izango duzutela bideoa. A ber, oferta... Ez dena iz, gero partidu extra jokatzen ibili beharra izatean nik ez dit grazia handirik egiten. Eta... gane selekziona ez zait asko interesatzen. Ba, gorde egiten dut, eta horrengo partida ikusiko zutena, ja, izango da partida egunekoa, Zeltaren aurkakoa. Espero duzun guztoko izan dela, eta horren arte. Aio!